Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur txokoto zubira etorri gara, Elizondoko feriak ikustera, 2025ko feriak. Aurtengo feriak bakizunez bereziak izango dira, haziendak debekatuak daudelako, beraz, goazen ikustera zera aurkitzen dugun hemendik, uste dut postuak egongo direla, baina, bueno, aber nolakoak diren. Bueno, zer daukazu hemen postu honetan? Kontatu iguzu zer daukazun. Egunon, lehenik, bai, iparaletik teniz. Dodi bane garazin ondoan, eta badugu bizi lagunarekin etxalde tipi bat, mendian, eta iten dugu gasna. Oso irrati sormarka, zagutzen duzie? Ez, iparaldean hori badugu, gasna mota bat, hemen bada Idiazabal, hemen bada oso irrati, hori da. Eta hori efe da Francesc Fermier, erraiten da gasna hori ina da gure esnearekin. Gugiten dugu gure gasna gure esnearekin. Zenta gasna tegian iten aldute ere haupe oso irrati, baina da nahasketa bat. Hainiz esnearekin ina da. Eta prozesu guztia egiten duzue zuek? Bai, dena. Alduzu kontatu pixka bat nola egiten den gazta? Nola egiten da? Behar duzu berotu esnea, eta gero ezartzen duzu, ez dakite eskorazten da, la presur. Iten da esnea, iten da un kaie, mozten duzu, hori. Zatitipietan, eta gero nahasten duzu. Esne tipia ateratzen da, behar duzu azatu, ora. Eta gero osatzen da, eta duzu bura bat, eta ezartzen duzu mula, eta
Eta un petit peu presatia da, eta, voilà, zapatu, eta gero behar duzu itxoin pixkat, hiru, lau, 6 hilabete, eta gehiago, eta ara, ina da. Eta bada ere behar duzu zorrotu la, bakizu? Hala. Eta ja prest, gazta. Eta gero prest, bai. Eta onera etortzen zarete urtero, eta zer moduz? Biziki maite dugu. Eta giro hona da, Euskaraz bizitzen ari gira, Porraldean ez da beti hora. Eta giro hona bada, biziki konten gira hemen izaitea. Primeran, disfrutatu. Ezakit gazta probatzeko aukera dugun. Mango diaguzu pixka bat. Aber, zer moduz? Zatitxo bat ez guztia. Dos. Gero. Oso ona, Suabea, bai? Hori da. 6 hilabete baitu. Eta, bada, longeroan eratzen da, pixkat gustua, maite dut nik. Bai, oso ona. Mila esker, eta saltzen duzuen asko. Agur! Euskal kantuen tamaina oso ona dugu baina mexikarra izaleke hemengo musika haina lakorekin joatea kontzertutxo bat jotzera seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi. Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Gaurik ezartxuenetan, inarriko erregina, lamiaren irudia dana naturak egina, munduan aurkitutaren bertze bat zure berdina, ezakit galduko dudan zuganako maite mina. Goxa. Sarritan lotu izan zaitetzarela hemengoak, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Belbelo. Orain norekin gaude hizketan. Elorrin, tane. Eta zer saltzen duzu hemen? Aigaraiten ikasbidai emardugula pirilan, eta saltzen sudaderak, tombolako tiketak eta pintxoak ere bai, eta bolsak. Erakutsi bizkatxo bat zer daukazuen. Batugu sudaderak granatia, beltza, xuri eta berdia, gero pintxoak, oie dire bolsak, eta gero tombola da kaja hau, eta tokatzal zeizu premia edo ez. Eta nora joango zarete ikasbidaien? Salobera.
Bueno, superongi, eta noiz. Apirilean 6tik 10. Eta zer moduz joaten ari da salmenta? Ongi, bueno, hasi gara duela guti, eta saldoakute, ez dakit, 10 suadera. Osa, erositugu, saldo dugu 10 suadera. Bueno, pues a ver zer moduz eta lortzen zen diru pila. Bai, espero. Vale, eskerrik asko, agur! Aio. Barrutik masaietara eratu zait kolorea, bihotza irekitzeko behar baita dorea. Zaintzanik aurkitzea, sasi artean lorea, munduan zu aurkitzea, ez da izan lan hobea. Doinu bihurturik ni zurekin oroitzean, naiz eta dena ezin den erranain kantu motzean, gogoan izan zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itsasoan itzatzen den bakoitzean. Hace altza! Aparezca altza! Aurkitu dugu postu hau, ze gauza bitxi batzuk saltzen dituzte. Eta, bueno, hemen norekin gaude azaltzeko zer saltzen duzu. Etxeberri. Eta zer saltzen duzu, zer dira gauza hauek gazta modukoak izakit? Beraz, hor duguna deitzen da nuga, da turroia bezala, piskat desberdina. Diferentzia nagusia da eztia errabiltzen dugula hori egiteko. Eta piskat blandoagoa da horregatik. Eta gero ondoan, badugu txokolatea, eta deus berezirik, eta hemen ondoan tapena da. Da oliba pasta, erabiltzen da aperitiboa jateko. Eta zer, ontatzen da ogian edo? Bai, ogian edo dozen gauza ezartzen duzu ezartzeko gainean, eta jaten duzu jana aintzin. Eta txokolate hauek puska handia, ez? Bai, handiak dira, erabiltzen duzu jateko postre bezala edo sokalatzeko ere, da nahasketa pixka bat, baduzu xuria, baduzu normala eta barnean da errezeta sekretua. Eta urtero etortzen zarete, ona? Ezer? Urtero etortzen zarete Lizondora? Gure lehen aldia da. Eta, bueno, nola horre ikusten duzu, zer itxek duzu? Ikusiko dugu gero, mementukotz pozik, hemen izaiteagatik, eta gero ikusiko
nola ibiltzen, badugu eguraldi ona, mementukotz, eta ara, sorte handia guretako hemen izaiteko, beraz, pozik, mementukotz. Bueno, animo eta ea asko saltzen duzuen gaur. Ba, emeska ganitz. Bueno, zuei, agur! Bueno, kontatu iguzu zer saltzen duzun hemen, mesedez. Ba, egun hon, etortzen gara Maiabiatik, Bizkaiak, eta, bueno, badaragumu roskillak, kokoak, madalenak, bizkotxoak, euskal pastela, gazna tarta, dena baserrian eginda, eta, hori, ona Elizondora saltzera. Eta urtero etortzen zarete? Bai, ja dara maguia 15 urte uste dut. Eta, bueno, zer modu erantzuten du hemen Elizondoko jendeak? Ba, guri primeran. Beti etortzen dira eta ja badakiten nun jartzen naizen eta ja primeran. Bai. Ezagunak ere dituzu, ez? Bai, ja. Bezero bidela. Bai, bezeroak eta ja gaztetxoak ja ikusten dut ja holan ja. Bai. Eta hemen egongo zara asteburu osoan zehar? Bai, gaur eta bihar hemen egongo gara jendearen zain. Bueno, primeran, a ber zer moduz asteburu honetan. Oso ondo, eskerrik asko. Zori, agur!
Bueno, hemen zer egiten duzue? Hemen egin behar ditugu taloak. Taloak, txistorra, gazta, txokolatia edo pantzeta, nahi dena. Eta beti egoten zarete hemen? Ja baditugu, igual 20 piko urte edo, bai, asko, urte asko. Ni oso gaztia nintzen, eramaken etortzen nintzenin. Eta nola saltzen dira taloak hemen? Hemen, nola, Osea, asko saltzen dira. bai, hemen denbora hona egiten badu oso plaza hona da. Denborak asko ikusteko badu, Bino, bai, jendia oso ezaguna da talua alderdi hontan ere, eta nola jendik etxean ez duen egiten, aprobesten du, kanpoan egiten direnin jatera, bai. Bueno, gaur ere eskuak berotzeko gutxienez, Bai, bueno, guk hotzik ez dugu parasatzen, hemen badugu sua, plantxana, gero txistorra egiten erabiltzen gara, eta ez gara geldirikan egoten, ez dugu hotzik pasatzen. Eguraldia ona da, iduridu dela, eta idorra behintzat. Aber, ateratzen den eguzkia. Ateko da, bai, guaindikan goiza da hemen. Hemen, Elizondon bete esaten da, eskolako ikastileak esaten dute, hemen errekreoan, oraindikan altxatzekoa dagoela lainua, osea, que guaindikan badago denbora. Bueno, ikusiko dugu. Eta zuek, zorte hona, berzer modu zaurten, Inen dugu zerbait, bai, lasa. Bueno, mila esker agur. Eman, segi. Bueno, orain merkatuko plazara gerturatu gara, esan bezala, gaur, aurten ez da haziendarik egongo, eta beraz, Lasoa plazara joango gara makinaria ikustera, ea ze giro dagoen hemen. Bueno, zeta hierretik etorri zarete? Gu heldu gara Berrobidetik, Odea Izkunen eta Tafaian. Eta zera ekarri duzu aurten? Karritugu nekazal munduen behar diren makin desberdine. Azteko voladoretak, ongarri datzekotek eta traktoriak ere karritugu modelo desberdinek eta pixket bakotxak bere gustua harpatzeko. Eta nobedaderen bat aurten?
Ez, normalian beti karri zeten dugu berdintxu. Igual aurten nobedade gise karritugu makina hoiek, kargadora hoiek, direla, bueno, guretako marka berri bet, eta hemen ez da itzinagot ikusi, eta igual izeten alda nobedadia, baina bertze markakoak karri zentugu bertze urtetan ere bai. Primera, bueno, mi esker eta bertzer moduz eguna eta asteburua. Zuei, esker mile. Bueno, nondik zatozte zuek? Nik Zunbidetik gan, bai. Eta ze enpresa zarete? Ni, bueno, Iñakin izenin, bai, gehien bat, Pikursa marka, representante egin zidaten, eta beraien makinak, bai, mendia garbitzeko, belagiak, eta, bueno, karreterak, eta, bai. Eta dituzu erakutsi pixka bat, zer ekarri duzun? Bai, hauek dire, haiek gehiago dire forestal lanetako, hauek agrikola lanetako, eskabadora eta makinaria industrialari jartzeko ere bai, bai. Eta gero hortaz aparte, pues bueno, egurra puskatzeko makinak eta hola, bai. Eta urtero zatoz? Bai, bat urte batzuk etortzen, bai. Eta zer moduz ongi, hemen? Bai, ongi, egun polita da, jende honitz etortzen da, eta... Bueno, zer moduz aurten? Bueno, bai, jendia badago, eta, a ber. Kusiko dugu, mila esker. Agur! Bueno, ze enpresatik zatoz? Ni Arroz Berritik, bai. Eta non kokatzen da? Bueno, Iruritan eta gero badugu Urikainen ere bai, Iruña onduan, bai. Bueno, eta kontatu iguzu, zer ekarri duzu aurten? Bueno, gaur ekarri dugu beti bezala denetik pixka bat, bai. Makin txikiak, handixokoak, handiagoak, gero egur lertzeko makinek, denak automatikoak, bai. Eta dena baditugu berroite zortzi urte heldu garela feriret, oza badugu esperientzia pixka bat, Eta zer moduz normalean? Bueno, ongi, gaur pixka da hazienda falta dela eta sumatiko dugu jendia tranquitxo geldu dela, baina nire ustez etoriko da jendia beti bezalatxu, porque jendia tozen da egun pasa, gustetzen zion makinaria begiratzea, hazienda ez.
kanpoko, no se diría, pues, tiendo ditzen ere bai. Eta etorriko da, espero bai ez, bai. Denbora egualdi oso ona dago, bai. Abaritzen duzue jende gutxiago? Pizka gutixago momentu baina heldu da jende orai, bai. Eta nik ipatletik, por ejemplo, jendeak aditen zuten, jaba zen haziendan, eta ez haziendik ez da, baina etorri behar duz, bai, etorriko ara, osea, zut uste hainbeste jende jausiaziko duela haziendik ez izetia, Eta nobedade moduan zerbait ekarri duzue aurten? Bueno, ekarri dugu egur lezeko bat beti automatiko bat, bai, gero eta hobetuago dago, hobekuntza baditu, eta gero eta egur ludiko egiten ditu, indar gehiago du, bai, eta gero makinetan pues, beti badiro hobekuntzak, pixka luze esplikatzeko denak, bai. Hor martxan duzue eta dago jende pila ikusten, ez? Bai, jendea pixkat, asoz pixkatinaz geroztik segidoan biltzen da ikustela, abez zepasten den hor, bai. Bueno, mil esker eta egun hona pasa. Bai, berdin, segi bizkor. Bueno, Baztango alkatea harrapatu dugu hemendik, kaixo zer moduz? Ongi eta zuek, egunon. Bueno, nola aurre ikusten dituzu aurtengo feriak, bizkat bereziak ez? Bai, dudik ez, hazienda feria egin ez izanak, haunitz aldatzen du, feriak, oraintxe hemen gaude ez, makinariaren inguruen eta normaki hor Merkatu plazan hazienda esente izaten zen eta jende haunitz horren inguruen, hortara tortzen da jende haunitz, aurten pena ezin izanen dela halako irudirik kusi, baina, gusten da, jendea hurbildu dela, eguraldi ere lagundu gule, eta, oztopo feria polite izanen dela espero dugu, bai. Eta jende gutxiago nabaritzen duzu aurten? Ez dakit, oraintxe torri naiz eta gierran ez dut buelta oso iman. Suposatzekoa da gutixago ibiliko dela, haziendak azkenean jende haunitze ekartzen du gaurko egunakin. Eta pentsatzen dut, hazienda ez izateak batzuk gibelat bota izan dituela, baina ez dakit ez dutola buelta oso ikman eta ez dakit jende gutxiago dagoen edo ez. Eta ze plan dituzu gaurko? Lasai, buelta bat man, gero etxean bazkaldu, heldu zaizkigu bazkaltzea eta bazkai prestatu gara dut oino, orden, tranquil, aurrekin eta lasai, bertze batzuk beste inen dute nik seguraski ez. Bueno, primeran disfrutatu egunaz eta asteburuaz. Bale, gauze bera, eskarmilea. Bueno, nondik zatozu? Arizkundik heldu gara, LTR eta jarretik, bai. Eta zer moduz aurre ikusten duzu gaurko eguna? Bueno, ongi, pena haziendik ez dela aurten, eta, katxarro andana bat bada, eta, pena, nekazari hazienda kustia gusten zaio, eta aurten ez dela olakoik. Eta zuk zer ekarri duzu? Tratore batzuk garritugu, zisterna bat, biltzeko makina batzuk, belarre egitzekoa, eta gero traktore batzuk. Eta hemen noiz arte egoten zarete? Hemen 2 orduek arte egoten gara, bai. 2 orduek arte egon, eta gero, katxarroak dena bildu, eta gero bazkaltzera. Osa, bakarrik gaur? Bai, gaur bakarrik, bai, hoi da, bai. Primera, aber zer moduz baten den goiza? Hola da, baina, mila esker haunitz. Zuri, agur! Agur. Goxa, goxa.
Bueno, nondik zatozte? Bueno, gu erratzutik heldu gara, bakarrik gure tailerra Arizkunen dago, eta handik heldu gara honeta. Eta elite da, ez? Bai, elite da marka txipioa bezala, tailerra Indauto izena du, eta Indauton barnean da marka bezala elite, pixkat, representatzeko bezala. Eta zer ekarri duzu aurten? Aurten 4 auto, 2 furgoneta eta 2 pick-up karritugu, pixkat, saiatzen gara pixkat, variedade pixkatekin ekartzen, gehien bat igual nekazaritza munduen edo interesatzea den zerbait ere, bai furgoneta etxiek edo pick-upak ere bai, eta, kusko da, zer gizagaten den. Eta nobedaderik aurten? Nobedaderik, aurten bai bertze urtetan karri ez dugun da Volkswagen Amarok bat, pick-upan, bertzetan bai karri izten dugu Hilux edo Mitsubishian edo Forrean ere bai, baina aurten Volkswagenean, egeran katxarro orai hasi berri gara ekartzen, katxarro polite dire, ibitzaizkigu gauz interesantia dela, eta orai ikusi gara jendiai zer gisa hartzen duen. Eta aziendari gabe aurten zer? Aziendari gabe pixkat, ez dakit, pixkat deskafeinatu ez dela nik uste galditzen dela, ez dakit jende ematen du, jende gehiago dagoela hemen, egia da gauz gutiago badak usteko eta baina egia da xarma pixek entzen dio bai. Zer moduz baten den goiza? Mire esker. Zori, agur. Bueno, nondik zatozte zuek? Gu heldu gara Elizondotik hemen Elizondoko irteera, badugu tailer bat, eta hortik heldu gara, hemen bertakoa gara. Eta tailerraren izena zein da? Biok bat tailerra, bai. Eta zer ekarri duzu aurten? Gari dugu gauz gutxiz, eta jendia ezagutzen daku, orduan ekarri dugu pixkoten nobedade batzuk, bateridun makinak, eta gutxi gehiago, esateko, bai. Alde guzu erakutsi pizkatxo bat? Bai, hemen daukagu gaurko egunean modan den podatzeko makina bateridunak, bai, denak bateridunak, gero eta gehiago daie asuntuntera. Eta hori izango zen pixko nobedadea hori. Eta gero gehi robot bat ekarri duguna, un robot bat, beste iskian dagona, desbrozatzen duen derrozagora bat, bai. Eta nola aurre ikusten duzu eguna? Eguna motxela hasi da, ganadun falta motxela hasi da, baina egia hori animatzen hasi da. Eta denbora hona dugu, osak konten, bai. Zer moduz eguna goiza? Espero ongi, Ibera, mil esker. Mil esker. Nondik heldu zarete? Oiartzundikan. Oiartzuarrakea, eta dugu saioa urtero etortzekoa. Abisua jaso genuen aberiak eta behiak eta hori etziala izango, baina urteroko ohitura nola den, etorri geha honea, betiko buelta bat eman, feria ikusi, gustoko duguna zerbait erosi, eta gero bazkaldu ere bai. Eta egun pasa, beti dugu ohitura eta egun pasa egiten dugu. Eta gustora. Pena da, tristia da animaliak eta ez dialako ikusten, oso politia dialako eta ganaua, guke badugu ganaua etxian da gustatzen zaigu, bestiak ez ganau eta izaten duten, baina, aukeroi galdu da, osasun animaliana kontutan euki behar da, eta hori da. Piskat esentzia galdu da, ez? Pixka bat, bai, zergatikan horrek edertasuna ematen zion, da hori gustatzen zaio nahi betire, hori gustatzen zaio ikustia. Baina zein goiogu, pentsatzen du datorren urtean beste itxura bat eukiko dula. Eta soilik gaur etorriko zarete? Etorri ginen baita ere aurreko ferian. Behian feria intzen hartan, orain dela hilabete gutxi gora bera izan zen, eta orduan ere hemen ginen, eta orduan ere egun pasa egin genuen. Eta gustora. Beti etortzen gai Elizondo aldugun urte batzu badira, eta saiatzen geha binepien etortzen. Datorren urtean, espero dut etortzia. Osasuna laguntzen baldin magaitu. Espero dugu baietz. Oso ondo pasa. Alinek egingo ditugu, ondo izan. Erdin, agur. Nondik zatozte zuek? Torrek erra Estados Uniosetik. Ostras, urrun, ez? Ja, Colorotik, ja. Eta zer moduz aurre ikusten duzue feria? Nola? Zer moduz aurre ikusten duzue feria? Zer espero duzue? Ongi. Edarki ziaren, ongi, ja.
Eta noiz etorri zarete? Turikera guai dela aste bat, eta bakazik ibela bortzian, heldu den hilabetian. Eta zer erlazio duzu Elizondorekin? Zergatik Elizondora? Zergatik, hemengo akara, aspirkotako ara. Aha. So, dakite ferie den hau, pues, Interesgarria, bai? Etako, bai. Bale, oso ondo pasa, asko disfrutatu. Nola? Oso ondo pasa. Ongi pasteko? Oh, bai, ongi pastatzeko, bai, ja, mila esker, ja. Zer moduz feriak? Ongi. Ongi, nola aurre ikusten dituzu gaurko eta biharko egunak? Pues pollitek, ez dakit. Eta feriarik gabe, haziendarik gabe, zer moduz? Pues ez dire betiko feriak bezala ez du, osea, notatzen da falta dela zerbait. Osea, feriak maten dio, osea, haziendak maten dio, pues feriai, ez dakit. Grazia. Eta ze plan dituzue, bueno, ze plan daukazue gaurko? Pues bazkaldu eta gero atra, bestaz. Osea, gaur juerga egingo duzue. Eta bihar? Bihar berriz buelta bat pixkat, postuak ustera. Bueno, primeran pasa, neskak, mila esker, agur. Kaixo, nongoak zarete? Iturbengoak. Eta zer egiten duzu hemen? Feria ikusi, bueno, eta hola, buelta bat eman, egun pasa. Eta urtengo feria pixkat berezia? Bai, bueno, azkenean animarik gabe, oso berezia, bueno, desberdina, ezakit. Eta ze plan dituzu gaurko? Gaurko, bueno, feria, hau ikusi eta gero bazkaldu eta gero pilota ikusi. Eta gero juerga pixka bat? Bai, pixka bai. Bueno, oso ondo pasa, mila esker. Venga. Agur. Kaixo, nongoak zarete zuek? Hemengoak. Eta zer moduz gaurko eguna? Ongi. Momentuz ongi, oraindik goiz da, ez? Esateko. Eta zer egingo duzu, kontatu idazte. Zer egingo duzu gaur? Pues, kusi traktoriak da. Eta arratsaldean, bazkaria daukazue, gero arratsaldean pilota ikustera, ez da? Pilota bai. Pilota bai, hemen? Bai. Primeran, bueno, oso ondo pasa? Jo. Eta gaurko hazienda, urtengo hazienda, zer? Pues egiera nahiko tristura, ze plaza hola behiretu eta niretako ferien bihotza denoi utxik ustea, tristura ematen du egiera, baina, bueno, hoi da hartu duten erabaki eta horrekin nahi intzinet. Eta zer egingo duzu gaur, nola hartuko duzu eguna? Pues gaur, oraintxe etorri naiz feria ikustera, makinaria kuskot pixket, normalian ez zaiz sobera gustetzen eta ez dut bisitatzen plaza, baina, bueno, gaur hau kuskot, kaleak ere aprobetxatiko dut goizean kusteko, zerbait erosi, eta gero guerdien ja kuadrilakoekin bazkaldu eta juerga pixket. Bueno, primeran, egun ona ere ez? Bai, diferentia, eta egieran eretako pena ematen dat, goizetik goiz animalekin parte hartu ezin izana, eta urtero elkartzen garen jende horrekin ezin egon azkenean, jende hau niztortzen da haziendak ustera, horre elkartzen gara behiekin, ardiekin ibiltzen garen deixent, eta egun politizeten elkartzeko, baina diferente hartu beharko. Zuentzako zer suposatzen du debeku honek? Bada zure produktua plazan erakusteko egun bet. Eta azkenean hoi ez izatea, pena izaten da. Baina bertzaldetik, segurtasun neurri horiek betetzen badire eta hau izaten albada gaitz horiek iditeko arrazoinetako bat, nitan malerten den bezala. Bueno, egunaz disfrutatu alduzuna eta mila esker. Esker mile zuei. Bueno, Elizondoko alkatea harrapatu dugu, hemendik, kaixo zer modu zeinak? Egunon, ongi eta zuek. Oso ongi baita ere hemen lanean. Eta, zer moduz aurtengo feriak, nola aurre ikusten dira? Ongi gatentzen dena, eta azkeneko momentuen jaso ginen berrie, hazienda suspenditzen zela, debekatzen zutela, eta alde hartatik pena. Horre jendean erakartzen du, baina gainerakoak gaintzinen segitzen du, eta giroa izanen da urtero bezala. Eta orain azoka kantolatzen zabiltzate? Bai, pixket kontrolatzen, erakusten onduten beraien lekua montatu alizateko, eta bai. Eta jaleo edo ongi? Ez, beti badago jaleo pixket, baina ez, lasai, bai.
Da, bueno, lain lana, baina gero disfrutatzeko aukera izango duzu. Bai, egorditik aintzin ja bazkaltzera garen gara, eta gero pilotara, eta bai, jazta. Ardurak egurdirako ja utziko ditugu, bai. Bueno, primeran pasa disfrutatu ere. Ni esker. Bueno, onaino gaurko saioa, asko disfrutatu dugu, haziendak ez daude aurten, baina bueno, hala ere makinak ikusi ditugu, postuak ikusi ditugu, eta jendearekin asko disfrutatu dugu baita ere, beraz, espero dugu zuek ere disfrutatu izana. Agur!